Mikel Oyarzabalekin, Mikel, ze garaipena gaurkoa, beste bat. Bai, posik, azkenen beste modu baten eta sufritzen, baina garaipen oso garrantzitsua, 3 puntu oso polit, izan den modu batik bai, eta posik eta sentsazio eta dinamika honekin jarraitzera. Aurrekoak meritu handia izan dute, baina gaurkoak gizoma gutxiagorekin eta taldeak sinistu duen moduan, sinisteagatik ez dakit meritu handikoena ote den. Bueno, desberdina ez, baina arte azkenen beste modu baten izan dira, sufritzen bai normala den bezala, baina gaurko azkenen bigarren zati guztia bat gutxiagokin, kiston lana egin da denok, gauzak argi ukitzen eta struktura ondo mantenduz eta gero aukerak aprobetxata. Demora gutxian taldeak aurpegi aldatu du eta zorion egoera batean gaude orain, ez gelditu eta horrela jarraitzea helburu. Bai, argi dago gauzak honeko aldatu diala, oantxe bertan dena alde daukagu eta dena ertete zaigula, así que saiatu dinamika honetan jarraitzen, mundu guztia bai uste posi dagoela, gaur bai mundu guztia gurekin egon da egoera zail batean eta eskertzea tokatzea, denok batera bidean jarraitu eta aurrera segi. Haien Muñoz egin beste garaipen bat, gaurkoa segurazki azkenetako meriturik handienetarikoa, gaur ere taldeak 10 egin du. Bai, taldea oso ondo egon da, ez da, jokalari gutxiagotekin eta azkenean taldeak gorak egin du, oso fuerte egon da azkeneko minututan eta zorionez 3 puntua guretzat. Barcelonaren kontra bezala, kolpea jaso eta aurrengo jokaldian gola egin. Horrek asko esan nahi du taldeak berengan duen sinismenarengan, ez da? Gurengan sinisten dugu asko, ez da, eta ikusten ari da taldekideak oso lan ona egitean ari zelaian, eta espero dugu hola jarraitzea, ez da, taldea goraka dijoa eta espero dugu, hemendik aurrera ere puntu asko lortzea. Partida gutxitan taldeak aurpegi aldatu du, behera begiratzetik, pixkat aguruntz begiratzera pasada, hemen ez dira besoa jetxi behar, asko geratzen da, baina bidea hau da. Hori da, bidea, ez ditugu besoa jetxi behar, ez da. Orain, ratxa hona garamagu, baina ez dugu ahaztu behar, orain arte egin duguna, eta, linea honetan jarraitu, baina goraka begira. Hamaikakoan gaur berriro, ez zian kondizio honena jolasteko ez, euria, haizea, zelai ere, zenbat urgeilegirekin, ez da erresa izan? Ez da erresa izan, ez da, uste dute kondizio guztiak txarrak ziala, baina, ohitu gera azkenean, gure futbola jokatu dugu eta azkenean gure alde atera da.